Deuteronomia liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israelari. Obedituko diozu jaunari, zure jainkoari, legearen liburu honetan idatzitako beraren aginduak eta legeak betez, eta bihotz-bihotzez eta gogo osoz itzuliko zara jaunagana, zure jainkoagana. Izan ere, gaur nik ematen dizudan agindua, ez da zure indarrez gaindikoa, ez da eskura ezina ere. Ez dago zeruan, zuek hau esateko, nor igoko zaigu zerura agindua ekarri eta guri jakinarazteko bete aldezagun? Ez dago itsasoaz bestaldean ere zuek hau esateko, nor joango zaigu itsasoaz bestaldera agindua ekarri eta guri jakinarazteko bete aldezagun? Zeren esku-eskura baituzu hitza, zure ahoan eta bihotzean bete dezazun. Jaunak esana. Jainko ikusezinaren irudi da Kristo. Sortzari guztietan lehen sortua. Haren bidez sortu zituen jainkoak zeru lurretan diren gauza guztiak. Ageri direnak eta ez direnak. Munduan eragina duten ahalmenak, nagusitzak, aginteak eta botereak. Sortua izan den guztiak, Kristo du, eredu eta hiru. Gauza guztia baino lehenagokoa da ura, eta hari esker diraute. Ura da gorputzaren buru Elizarena, alegia. Ura da hasiera, hildakoen artetik lehen piztua. Gauza guztietan ura izan dadin lehenengoa. Jainkoak nahi izan gaitu, bere izaeraren betea Kristogan egotea, eta honen bidez gauza guztiak berekin adiskidetzea. Kristo gurutzean isuritako odolaz bakeak eginez, zeruko eta lurreko gauza guztiekin. Jaunak izana. Jesukristoen ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, lege maisu batek feiki eta azpikeriaz galdetu zion Jesusi. Maisu, ze egin behar dut ondaretzat betiko bizia jasotzeko. Jesusek esan zion, zer dago idatzia Moisesen legean, zer irakurtzen duzu. Hark erantzun, maita ezazu jauna, zure jainkoa bihotz-bihotzez, gogo osoz, indar guztiz eta arimen guztiz, eta lagun urkoa zure burua bezala. Jesusek erantzun zion, ederki erantzun duzu, bete hori eta bizia izango duzu. Baina lege maisuak galdera bidezkoa zela adierazi nahirik esan zion Jesusi, eta zein da nire lagun urkoa. Jesusek orduan,
behin batean gizon bat zijoan Jerusalemdik behera Jerikorantz, eta lapurren eskuetan erori zen. Lapurrek zeuzkana kendu eta egurtu ondoren alde egin zuten erdi hilik utziz. Hain zuzen, apaiz bat gertatu zen bide hartan behera, eta gizona ikusi zuenean bidetik baztertu eta aurrera jo zuen. Beste horren beste egin zuen handik igaro zen tenpluko lebitar batek ere. Ikustean bidetik baztertu eta aurrera jo zuen. Baina bidaian zen samariar bat bertara iritsi eta hura ikustean errukitu egin zitzaion. Hurbildu eta zauriak zizkion olioz eta ardoz igurtzi ondoren. Gero bere astoganean jarri, ostatura eraman eta bere ardurapean hartu zuen. Biharamunean zilarrezko bi txanpon atera eta ostalariari eman zizkion esanez. Zaindu ezazu eta gehiago gastatzen baduzu, hurrengan atorrenean ordainduko dizut. Zure ustez, hirurotan zeinek jokatu zuen lagunduko bezala lapurren eskuetan eroritako gizonarekin. Gehien maisuak erantzun zion, hartaz errukitu zenak. Jesusek esan zion orduan, zoaz eta egin zuk ere beste horren beste. Jaunak esana. Jesusi askotan evangelioak izan dugari joatzen dira nola egiten zizkioten galderak eta berak erantzun egiten zizkioten galdera guztiaiek. Bere kasuan, beste maisuak eta egoten ziren garai hartan eta huraxe izaten zen erakusteko oizko modua galderak egin eta maisuek galdera horiek erantzuten zituzten. Haien erantzunera arabera, aurkitzen zituzten jarraitzaile edo entzule gehiago edo gutxiago. Jesusen kasuan ohartzen dira jendetza izugarriak elkartzen zirela berari entzuteko. Eta motivazio ezberdinak eta egoten ziren batzuk ikasi nahiez galdetzen zuten edo hari entzutera gerturatzen ziren, beste batzuk jakin min hutsez eta beste batzuk azpikeriez, bera kontra esan baten harrapatu nahiez. Gauko lege maisuak Lukasek esaten digu azpikeriaz galdetu zirela Jesusen. Baina Jesusek berdin erantzuten ziren. Hau da, ez ziren esaten bai zuk azpikeriaz galdetu direzu, da ez dizuk erantzun behar ez. Jesusek dene erantzuten ziren eta denak nolatik ere konbentzitzen saiatzen zen. Eta bere hitzoiek ohartzen dira, parabola ezagun hau, samariarren parabola, bere hitzek ez dute gaurkotasunik galtzen. 2000 urteak dira eta guretzako ere ohartzen dira oso baliogarria dira. Beti gertatzen den bezala jaunaren hitzarekin, bizirik dagoen hitzarenako, garai guztietarako, pertsona guztietarako, kultura eta herrialde guztietarako berdin balio baitu. Eta gaurko parabola honek, samariar onaren parabola honek, batez ere ulertzen eman nahi du lagun nukoa, lagun progimoa nor den. Hauxe da Jesusek ulertzera eman nahi diguna parabola honen bidez. Eta batez ere bi gauza adibidez ditu. Samariarra aukeratuta, zuzen ere, askotan aipatzen dugu bezala, samariarrak eta judutarrak etsai amorratuak izaten ziren. Gertu bizi ziren, erlijio berbera zeukaten, hizkuntza ere berbera, asko azento ezberdin egin, hizkuntza berbera zen. Pentsatu behar dugu, esate baterako, Belen, Jesus jaio zen herria, Jerusalem ondoan dago eta Judean daude. Baina gero Jesus bizitu zen Nazareten, gaur egungo Israelgo iparraldean dago Nazaret. Eta hori da Galilea. Eta horregatik Galilearra eta ditzen zioten Jesusi. Eta bien tarten erdin
Nazaretera joateko, Samarian zeharkatu behar da. Eta horregatik, pentsatu dugu, zein gertukoak ziren Samariarrak. Baina, ordea, etxai amorratuak zituzten judutarrak, ekarri esan genizake, ezin ikusia zutela. Eta bidean topo egin ere, ez zuten elkaragurtzen ere. Asarra da zen. Horregatik, aukeratzen du Jesusek, hain zuzen ere, Samariarra ulertarazteko lagunduko nor den. Batez ere nahi dugu kristauek ez ezagula inongo gizataldearekiko halako prejuizurik eduki. Ez ezagula inongo gizatalderik baztertu, ez daitezela inor kanpotarrak direlako, edo beste pentsamendua direlako, beste kultura duekoak edo danak senidetzat sentitzen saiatzea nahi du Jesusek. Baita beste kontinente batetik, baita beste planeta batetik, etorriko badira gure artean, Martetik etorritako batzuk egongo badira, kristauok saiatu beharko dinuge senide bezala sentitzen, harrera ona egiten, Jainkoaren seme alaba bezala. Eta bigarren ideia eta bukatu dut, parabola honek adieraz eguna da, Jesusek erakusten digula lagun komuko edo senide izatea batez ere ekintza honen bidez azaltzen dela, adierazten dela. Errokizko ekintzek besteengatik gertuago egiten bai dituzte. Besteen lagun komuko, besteen senide bilakatzen dituzte. Hau da, goseak dagoenari jaten ematen badugu, edo gaixori dagoena bisitatu, edo triste dagoena kontsolatu, edo da biluzi dagoena arropa eman, modu hortan senide bezala hortatzen ari gara. Eta nahi du Jesusek hortan saiatu bezala. Eskatzen dugu da, bere laguntzaz, gu ere saiatu bezala, berak erakutsitako bideo esegitzen, denen senide sentitzen, eta denekin senide lagunduko bezala tratatzen. Amen.
komunion horienarena dira Garatxo, Angel, Aratxe, jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldegin dezaten. Berak saldu zutenean,
honetan parte hartzea dugun bakoitzean, sino daude gure sabatean, emaitzak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ohar bat, biharko meza, atxaleko meza, eta garaien izango da zazpitardietan, baino, hemen egingo dugu, parrokian elizen, eta Jose Javier publikaren alde izango da. Kulturaren bezala, uztailaren 14an, atxaleko zazpitan, atxaleko dugu, zuten tokian eta gero meza, atxaleko zazpitardietan izango da. Beti bezala baino, elizen. Jaun aztuekin, bedekak zaintzaren ajaleko guztiadunak, aietak eta xerriak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren batean. Espera jaungoikoari. Ya está, belau itzali du.